Egunon jogazaleak, gaur arnasketekin jarraituko dugu. Askotan galdetzen diate zertarako ikasi behar dugun arnasten. Jadanik egiten dugu eta. Baina gure arnasteko era normalean nahiko arina izaten da, ez da gehiegi sakontzen. Eta konbeni da arrazoi askongatik, alde batetik oxigenazio maila handitu egiten da gure arnasa zabaltzen badugu, ikasten badugu gure gaitasun guztiekin arnasten. Bestalde, arnasketa sakonak ahalbidetzen du ingurunean dagoen energia era sakonagoan ere sartzen. Bestaldetik, arnasa sakontzen denean, nerbio sistema aldatu egiten da. Pasa egiten da nerbio sistema azeleratu batetik, nerbio sistema lasai batera. Eta horrekin lasaitu egiten gara. Emozioak lasaitzen dira, burua lasaitzen da, bertako pentsamendu pilpiloiek lasaitu egiten dira. Eta horrekin ongizate sensazioa sortzen da. Orduan, bai osasunerako, bai gure ongizaterako oso garrantzitsua da. Ahalik eta sakonen arnasten eta polikien. Orduan, aurreko bideoan erakutsi dizuet sabelaldeko arnasa egiten, sabelaren mugimendu zabal horrekin. Orain, gehituko diogu arnas horreri saietzen mugimendua eta goikaldea. Baina lehenik, hau bakarrik egingo dugu, saietzen mugimendua bakarrik. Orduan, horretarako, erresagoa da orain esertzea, bai horrela apatz lurrean edo auki batean eserita. Eskuak saietxetan jarriko ditugu, azkeneko saietxetan, eta behatz lodia atzeraka. Era honetara, nabarituko dugu bai mugimendu hau, baita mugimendu hau ere, aurrera eta atzerako mugimendua. Orduan, eskuak saietxetan jarri, eta orain saiatuko gara sabela ez mugitzen, bakarrik orain, bakarrik hau sentitzeko. Orduan, bota arnasa, ahalik eta sakonen, eta orain arnasa hartzerakoan eskusoinu bat izango bazina bezala, zabaldu. Eta arnasa botatzerakoan berriz, askatu eta konturatu saietxak bueltatuko direla beraien lekura. Arnas hartzerakoan zabaldu. Arnasa botatzerakoan askatu. Eta behin eta berriro. Beste era bat aurretitzeko, hau da, eskuak besapen azpian jarrita. Eta besapetan jartzen ditugunean, konturatuko gara hemengo saietxak ere mugitzen direla. Arnasterakoan zabaltzen, arnasa botatzerakoan estutzen. Ja sentitzen dituzun zure saietxak. Saiatu mugimendua zabaltzea izatea eta ez gogorakoa. Mugimendua askotan egiten dugu, gogorako mugimendua, baina saiatu izaten zabaltze bat. Eskusoinu bat izango bazina bezala, zabaldu eta estutu. Eta behin hau praktikatu duzula, denboratxo bat, baina hasiko zera bi arnasketa mota horiek batutzen.
gehituko jozu sabelaldeko arnasari, saietxen arnasa eta goikaila. Orduan, orain bai, arnasa botako dugu sakon-sakon, sabela barruraka sartuz, eta hasiko gera arnasa hartuz, sabela puztu, jarraitu arnasten saietxak aldendu, goikaldea bete, eta arnasa bota goikaldea ustu, saietxak barrura berriro, eta bukaeran sabela barrura. Agian hau, sobera luzea da zuretzat, agian pixka bat motzagoa egin beharko duzu hasteko, bai? Arnas txikiago bat, eta arnasa botatzea ere txikitu beharko duzu. Baina praktikarekin lortuko duzu sakon-sakon egitea. Eta arnasa botatzerakoan poliki eskatu. Nahi baduzu, eskuekin ikutu ditzazkezu, zati guzti hauek, ala eskuak izterren gainean jarri edo esku barruan goraka, agian egin dezakezu mudra nahi baduzu, eta hortxe, geldirik, sentitu zure gaitasun osoa betetzen dela, eta arnasa botatzerakoan askatu egia poliki, ustu alik eta gehien. Ze plazerra den, sakonki arnastea, goxo arnastea, lasai arnastea. Sakonki arnasteak laguntzen digu baita ere orainan egoten. Gelditzen naizenean, arnasten dudanean, hemen nago, momentuan nago. Presentzia osoarekin nago. Eta egunean hainbat alditan hau praktikatzea zoragarria da. Gure burua askotan egoten delako etengabe, etorkizunean eta iraganean. Eta orainan bakarrik gertatzen ari dira gauzak. Horregatik, nire gomendio da hau askotan praktikatzea. Arnastu sakon. Bizitu arnastearen plazerra, arnastearen gozamena, sentitu orainan zaudela, arnaste, bizi indarra zure barrura eta kanpora ateratzen, bizioaren miraria bizitzen. Besterik gabe, praktikatu dezazula, zuretzat lagungarri izan dadila, eta hurrengo arte. Om Shanti.